dizuet. Bueno, gure saioek normalien amaitzen dugu alako sorginkeri batekin, ezta? Badakite sorginkeri hau edo zenbaketa hau mendatako sorgin batzuk erabiltzen ebela eta niri asko gustatzen jate, eta orduan hartzen dugu gorputzan guk nahi dugun atal bat eta hasten gara zenbatzen. 8 dira 7, 7 dira 6, 6 dira 5, 5 dira 4, 4 dira 3, 3 dira 2, 2 dira 1, 1 da hutsa, antzerkia kanpora. Eta hola da.